Arratsaldeon ikusle, ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur urriako 25, asteartea, hauexe dire gaurko egunak utzizkigun lerroburu nagusiak. Hezkuntza eragileak zatituta biharko mobilizazioen aurrean. Lomceren aurkako mobilizazioei babesa azaldu die Nafarroako parlamentuak. UPNek eta PPek Nafarroako parlamentura eramanen dute Altsasuko istiluei buruzko eztabaida. Altsasuko gertakaria ikertu behar duen galdetu du Auzitegi Nazionalak. Eskubide sozialetako departamentuaren aurrekontua 12,6 haziko da datorren urtean. Iruñeko udalak gerra zibilean eta garai frankistan Iruñean izandako giza eskubideen urraketen txostenaren ondorioak aurkeztu ditu goizean. Elizondon umeak zeramatzan autobus bateko gidariak positibo eman du droga frogan. Errigorako saskiak eskatzeko epea zabaldu berri dute. Albisteekin hasteko hezkuntzan Lomceren aurkako mobilizazio eguna da bihar, baina hezkuntzako eragilek ez dute batasunik lortu. Alde batetik, ELA, Steilas eta Euskal Herriko ikasleen guraso elkarteak bat egingo dute mobilizazioekin. Bertzalde, ikastolen elkarteak eta labek ez dute mobilizazioan parte hartuko. Hezkuntzako eragileek ez dute batasunik lortu biharko Lomceren aurka Hego Euskal Herrian deitu den mobilizazio egunerako. ELAk, Steilasek, Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarteak, Komisiones Obrerasek eta UGTek eginen dituzte protestak, baina bitan banatuta. Espainiako sindikatuen adarrak Madrilgo deialdiarekin bat eginen dute eta Euskal Hezkuntza sistema baten aldeko eragilek deialdi propioa eginen dute. Ikastolen elkarteak berriz ez duela mobilizaziorik eginen jakinarazi zuen atzo. Uste du protestak Espainiako estatuaren hezkuntza logikan oinarritzen direla eta ez diotela ekarpenik egiten hezkuntza sistema propio baten aldeko eztabaidari. Labek ere joan den astean jakinarazi zuen ez zuela bat egiten mobilizazioarekin. Euskal Herrian ordubeteko lanuzteak eginen dituzte ikastetxeetan, egun osoko greba egin beharrean. ELAk eta Steilasek ere ordubeteko lanuztetara deitu dute eta 6etarako manifestazioak antolatu dituzte hegoaldeko 4 hiriburuetan. Bi sindikatuek joan den astean jakinarazi zuten mobilizatzeko asmoa, baina ez zuten lotu Espainiako deialdiarekin. Euskal Herrian gure hezkuntza lelopean aterako dira karrikara bihar eta protesta eginen dute Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak Lomceren inguruan onartutako dekretuen aurka. Ikastolen elkartea ordea ez dago ados mobilizazioekin. Ikastolek uste dute Lomce zentralista, atzerakoia eta doktrinatzailea dela eta adierazi dute beren ereduaren kontrako muturrean dagoela. Labek joan den astean jakinarazi zuen ez zuela bat eginen biharko deialdiarekin. Ikastolek bezala, Labek uste du mobilizazioak Espainiako logikaren barruan antolatu dituztela eta ez dutela ekarpenik egiten hezkuntza eredu propioa sortzeko. Horrez gain, ez du sumatzen protestara deitzeko behar den besteko girorik ikastetxeetan eta zalantza du sindikatuek hartu beharrote duten mobilizazioaren lidergoa. Eta Lomceren aurkako mobilizazioei babesa azaldu die Nafarroako parlamentuak. Nafarroako parlamentuan EH Bilduk, Geroa Baik, Alduguk, Ezkerrak eta PSNek sostengatu dute Lomce bertan bera utzi eta mobilizazioak defendatzen dituen adierazpen instituzionala. UPNek eta PPek kontra bozkatu dute. Lomceren kontrako mobilizazioak iragarri dituzte biharko Hego Euskal Herriko eta Espainiako hainbat txokotan. Espainiako estatuaren markoan, Espainiako ikasleen sindikatuak eta CEAPA guraso elkarteak grebara deitu dute eta bat egin dute Komisiones Obrerasek eta UGTek. Hego Euskal Herrian horiak denak ez ezik, Euskal Herriko ikasleen guraso elkarteak ELA eta Steilas kalerateko dira, baina laluzteak iragarri dituzte ez greba. Labek eta ikaslea abertzaleak aldiz ez dute bat egin, ez da ikastolen elkarteak ere. Eta hezkuntzako mobilizazioak alde batera utzita, Altsasuko erasoaldiak oraindik badu zer errana. UPNek eta PPek eskaera bana aurkeztu dute Nafarroako gobernuak azalpenak eman ditzan, abertzaleek bi guardia zibili egindako erasoaldiari buruz.
Nafarroako legebiltzarreko mahai eta eledunen biltzarrak lansaioa izan zuen atzo goizean, eta Nafar eskuinak aukera baliatu zuen gaitzespenean jokoa luzatu eta gobernua igatzen saiatzeko. Izan ere, UPNek eta PPek eskaera bana aurkeztu zuten Nafarroako gobernuak azalpenak eman ditzan erradikal abertzaleek Guardia Zibilaren bikideri egindako erasoaldiari buruz. Eskaerak onartu ditu parlamentuko mahaiak, naiz eta oraingoz ez duten agerraldirako datarik zehaztu. Herritarrekiko eta erakundeekiko harremanetako kontseilari Ana Oioren agerraldia eskatu du UPNek. PP berriz haratago joan da eta Uxue Barkos lehendakariari eskatu dio legebiltzarrera joan dadila azalpenak ematera. Ana Beltran legebiltzarkideak EH Bilduren jarrera txarretsi du Altsasuko eraso esplizituki ez gaitzesteagatik. Horri buruz ere galdetu dio PPren talde parlamentarioak Barkosi, lauko gobernuaren akordioan ondorioak izan beharko lituzkela iritzita. PSNeko Maria Etxibitek ere bat egin du PPren eta UPNren jarrerarekin. Eta gai berdinarekin jarraituz, Auzitegi Nazionaleko epaile den Carmen Lamelak Altsasun bi guardia zibilen aurkako erasoa ikertu behar duen edo ez argitzeko eskatu dio fiskalari. Carmen Lamela Auzitegi Nazionaleko epaileak Altsasun bi guardia zibilen eta haien bikotekideen aurka izandako erasoa ikertu behar duen edo ez argitzeko eskatu dio fiskaltzari. Covite indarkeriaren biktimen elkarteak asteazkenean jarri zuen salaketa Auzitegi Nazionalean, terrorismo eta gorroto delituak egon daitezkela iritzita eta horrelako auziak ikertzea Auzitegi Nazionalen eskumena dela kontuan hartuta. Hala baina, Iruñeko epaitegi bat aipatu gertakaria ikertzen ari da jada eta ondorioz Auzitegi Nazionaleko Lamela epaileak Coviteren salaketa onartu behar duen edo ez argitzeko eskatu dio fiskaltzari. Coviteren salaketa ez da soilik erasoaren ustezko egileen aurkakoa. Ospa taldea, Altsasuko Gazte Asanblada Twitter kontuko arduradunak eta alde hemendik kanpainan parte hartu duten pertsonak eta erakundeak ere salatu ditu. Eta Altsasuko erasoak alde batera utzita ekonomian dugu albiste, 2017ko aurrekontuen aurreproiektuak 12,6ko hazkundea aurreikusten du Eskubide Sozialetako departamentuko partidetan. 2017rako Nafarroako aurrekontu orokorren aurreproiektuak 12,6 milioiko hazkunde aurreikusten du Eskubide Sozialetako departamenturako partidetan. Departamentu horren lehentasunak enplegu plana, etxebizitza, adineko pertsonak, desgaitasuna, haurrentzako arreta eta bermatutako errenta izango dira Miguel Laparra lehendakariordeak adierazi duenez. Eskubide Sozialetako lehendakariordea departamentuko 4 zuzendari nagusiekin agertu da eta hark honako gai hauek azpimarratu ditu. Etorkizuneko Nafarroko enplegu plana finantzatzeko enplegu politika aktiboak 14,43 igo izana, lege berria garatzeko etxebizitza jardueretan aurten finkatutako aurrekontua 21,7 handitu izana, alokairu soziala eta birgaitzea lehenetsiko dituena bereziki, eta bermatutako errenta berriari aurre egiteko partida 1,54 handitu izana. Laparra lehendakariordeak baieztatu du berak zuzentzen duen departamentuak gehien hazten denetako bat dela. Horrek erakusten du Nafarroako gobernuak herritarren eskubide sozialak bermatzeari lehentasuna ematen diola funtsezko alderdi batzuetan. Enplegu politika aktiboak, etxebizitza, desgaitasun eta mendekotasunari emandako arreta, haurrentzako eta familiarentzako babesa eta pobreziaren naiz gizarte bazterkeriaren aurka borrokatzeko politikak. Bertze kontu bat, Iruñeko herritarrek gerra zibilean eta frankismo garaian jasandako giza eskubideen urraketaren inguruko ondorioak aurkeztu dituzte gaur goizean egindako prentsaurrekoan. 306 iruindar erailak eta 1014 kartzeleratuak horiek dira frankismoaren garaian Iruñan gertatutako giza eskubideen urraketei buruzko txostenean jasotako datu batzuk. Lan hori gaur aurkeztu dute prentsaurrekoan Iruñeko alkate Joseba Sironek eta historia garaikidean doktore, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakasle eta Iruñan frankismoaren errepresioari buruzko oroimen historikoaren informazio bulegoko zuzendari Emilio Majuelok.
Txosten horren arabera hirian errepresaliatuak izan ziren eta giza eskubideen urraketa jasan zituzten 1310 pertsona egon zirela esateko froga daude. Kopuru hau hurbilketa bat besterik ez da, izan ere, badago beste 451 kasuen berri, nahiz eta oraindik ezin izan diren baliozkotu. Nupeko taldearen arabera ehunka gehiago agertuko dira, adibidez, genero errepresioari dagokionez, txostenak dio oraindik asko dagoela ikertzeko. Nire ustez, niz naiz jurista, hiritarra bezala, dudari gabe, soberan dagoela. Horrelako ekimen judiziala bideratzeko eta handik abiapuntu moduan jarraitzeko. Zeren hemen, ez ditugu guk aipatzen zeintzuk izan ziren borreroak, zeintzuk izan ziren arduradunak, baina argita garbi dago. Epaiketa militar baldin bada, hor dago kontseilu bat bere lehendakariarekin, bere bokalekin, bere idazkariarekin, eta bar, eta bar. Eta hori duzue Iruñako edo Nafarroako hobeto esan da, komandantzia militarreko artxibategian, hori hor dago, joan daiteke, edonor, joan daiteke ara eta hori begiratu. Beste kasu batzuetan, argita garbi, gerra junta karlistaren eskuetan gelditu zen, nor garbitu eta nola egin. Hor garbi dago, orain duela gutxi, argitaratu da liburu bat, justu junta honen aktetan oinarrituta. Orduan, nik uste dut, testigantzak hor daude. Nire osaba, nire aita, hor egon dira. Orduan, nik uste dut, kereila jartzeko, askoz gutxiagorekin jartzekotan bidea egina dagoela. Hori da, nire iritzi, ez naiz jurista. Eta lehenengoa zera den, esan dizudana, hobeto ulertzeko naiz eta laburra izan. Batzutan, gerraren garrantzia hasi da apaltzen, eta gerraren ondorioak hasi dira apaltzen, eta gerratik sortu zen indarkeria, ez bakarria errepresioan, baizik eta sistema instituzional politiko bat oinarritzeko, hori guztia hasi da apaltzen duela urte asko. Esan ez, frankismoa hain horrela izan, orain erregimen autoritarioaz hobeto hitz egiten badugu, nire iritzi ikerlari bezala, justu kontrakoa da. Eta zifrak, numeroak, ez dira bakarrik, edo soilik erabiltzen ditugun interpretazio batetarako. Gauza gehiago behar da. Baina kasu honetan, zifrak eta numeroak kontutan izan gabe, gaizki, tamalez, ulertuko dugu zer izan zen diktadura frankista. Zeren, oinarritu zen, beldurran, eta baita ere, zigor kodean eta olako zeretan. Badu bere legedi eta arautegi penala oso zigorra izan zela, bukaer arte. Orduan ikuste dut, zentzu horretan ulertzen dela hobe hemen aurkezten dugun txosten hau. Agerian usten duelako ze motako eta noraino iritsi zen errepresioaren dimensioa. Harrituta gaude. Esaten dut zeren beste batzuek orain izaten dute, kulturalki ulertu behar dugu, gizartea horrela pizkat banatu zirela, bazirelan lealtade edo borondade batzuk kontrakoa zirela, baina azken finean, askotan esan dugun bezala, zuk hartzen baduzu, zuek hartzen baduzue, Nafarroako asesinatu iaia guztiak, eta horietako persona kopurua, zeren horietaz ondo dakigu zer ziren, iaia gehienak pobreak ziren, jornaleroak, langileak, eta bar. Orduan, kulturalki, esplika daitezke gauza asko, edo hobeto dena esplikatzen da, kontutan izaten, normalean agian zenbait alderdi ez direla izan, hortan, interpretazio horretan. Baina horren azpian dagoena da, nire ustez, dudari gabe klasen borrokaren azken ekintza. Zergatik, hori da, hitzaldi bat emateko gaia, zenbotako arazoak ziren Nafarroan, eta orduan non zentratu zen errepresioa eta zergatik hortan, industri langileen artean, jornaleroen artean, eta bar. Eta Elizondon umeak zeramatzan autobus bateko gidariak positibo eman du droga frogan.
Foruzaingoak 43 ume zeramatzan 33 urteko autobus gidaria salatu du Elizondoko polizia etxean agenteek egindako droga frogan positibo eman eta gero. Larunbat goizean Elizondon egindako trafiko kontrol arrunt bateko emaitzak baieztatu duenez, speed droga hartu duela adierazi dute foruzainek. Autobus gidariari dokumentazioa eskatu diote 43 ume Nafarroako kirol jardueretara eramatera zioanean. 1.000 euroko isuna ordainarazteaz gain, gidabaimeneko 6 puntu kendu dizkiote. Eta albistekin bukatzeko, Herrigorako saskiak eskatzeko epea zabalik dago. Herrigorako saskiak eskatzeko epea zabaldu berri dute. Oraingoan, 2 saski kaleratuko dituzte zuria eta beltza bakoitza produktu ezberdinekin eta erosleak nahi duen hori eskuratzeko aukera izanen du. Halaxe diote Herrigora ekimeneko sustatzaileek euren webgunean. Urriaren 24ean hasi eta azaroaren 28 arte izango da bertako produktuez osatutako saskia eskuratzeko aukera. 20 ekoizle batu dituzte eta inoiz baino produktu eskaintza zabalagoa dute. Eskaerak webgunean bertan egin daitezke. Eta hausi izan da dena gaurkoz, 1000 esker zuen arratagatik eta arratsalde ona izan. Orain beti bezala eguraldiaren iragarpenarekin utziko zaituztegu eta guk hitzordua bihar arratsaldeko 3:00 antzinera. Eskerrik asko, bihar arte. Gaurko egunean zerua tarteka hodeitsu agertuko da bai Baztanaldean eta baita Iruñerrian ere. Euria egingo du goizean goizeta arratsalde gau partean bereziki, gainerako orduetan eguzkia nagusi. Hego osagaiko haizea nagusi ere eta temperatura antzekoak bi zonaldetan. 22 gradutako maximak eta 12 gradutako minimak bai Iruñan eta baita Elizondon. Nafarroan, gaur, hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira eta zaparradaren bat edo beste. Goizean eta arratsalde gau partean, zaparradak erortzeko arrisku gehiago egongo da. Gainerakoan, ostarteak nagusi. Temperaturak gora egingo du gaurko egunean eta 22 eta 23 gradu artean ibiliko dira termometroaren maximak. Hego-haizeak lagundurik. Biharko hodei gehiago ikusiko ditugu, haizea iparrosagaitik finkatuko da eta temperatura 2 eta 3 gradu artean jaitsiko da. Zaparrada isolatu batzuk botatzeko arriskua ere egon daiteke. Ostegunean giro eguzkitsua nagusi, naiz eta behe-hodei batzuk agertu Nafarroako ipar partean. Hegoaldean lainoa desegin ondoren eguzkia izango da jaun eta jabe. Giroa eguzkitsua izan arren arratsaldean haizeak iparrekialdetik joko du eta horrek temperatura freskotuko du. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Lacturale. Lacturale. Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.
Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.